Kaixo, gaurko saioaren izenburua izan daiteke bi mundu elkarlanean, bi mundu eskutik, bi mundutako onena edo horrelako zerbait. Izan ere, ingeniaritza biomedikoaz hitz egingo dugu jarraian. Toki horretan ingeniaritzaren munduak eta medikuntzaren munduak bat egiten dute gure osasun arazoei irtenbide teknologikoak bilatzeko. Ahas gaitezen! Maialen Aginagalde farmazian lizentziatua da eta bokaziozko irakaslea. Bere arloa osasun zientziak dira, biologia, anatomia, fisiologia, patologia. 2017 geroztik, ingeniaritza biomedikoko graduaren koordinatzailea da Mondragon Unibertsitatean. Bere gana jo dugu espezialitate horren azken aurrerapenak ezagutzeko. Kaixo Maialen, hasteko definizio bat eskatuko nizuke. Zer da ingeniaritza biomedikoa? Ingeniaritza biomedikoa ingeniaritza multidisziplinar bada. Hau da, erabiltzen ditu ingeniaritzaren printzipioak, oinarriak, teknikak eta aplikatzen ditu biologia eta osasunaren eremuan. Azkenean, ingeniaritza biomedikoa multidisciplinarra izateaz haratago, sektoria dela esango dugu, zentratzen dalako industriaren sektore konkretu batean, teknologia sanitarioena edo izan zitekeena. Eta ingeniaritza biomedikoaren helburua nolabait osotasunean izango da pazienteen edo pertsonen osasuna eta bizikalitatea hobetzea. Baina izan ingeniariak dira, ez dira medikuak, ez da? Argi eta garbi gainera izatez, beti hau gainatiriketan eta ozen lekutan oso argi uzten dute mezu bada, ez? Ingeniariak dira, eta gainera ingenieria hauek gauza askotatik jakin behar dute. Mekanikako jakintzak, elektronikakoak, diseinukoak, eta nola ez, osasunaren munduko jakintza espezifiko horiek. Todoterrenak direla ere esan daiteke, ez da? Adibide batzuekin behar bada hobeto ulertuko dugu, nola gauzatzen den ingeniaritza biomedikoa, ez da? Zeintzuk lirateke sortzen dituzten produktuak edo teknologiak? Egin dezaketena da, medikuen tratamenduak eta diagnostikoak hobetzeko gailuen diseinua edo garapena, adibidez. Beste alor bat izan daiteke bioinformatikan, datuen munduan ibiltzea. Beste bat oso importantea izan daiteke dispositibo medikoen erregulazio prozesuan. Zarautegia oso zehatza da mundu honetan. Beste bat, hainbat instalazio sanitario, prozesu sanitarioen gestioan. Eta baita ere, igual guztiontzat ezagunagoa izan daitekeen protesien munduan, ez da? Kontxo protesiak zuek sortzen dituzue beraz, ez da? Zuen burutik irteten dira, ez da? Hori da, diseinutik hasita, ez? Behar batetik, beti abiatzen geha behar bat, arazoren bat egon behar da, eta hortik abiatuta, protesi pertsonalizatuak dira emandan, aurrerapen handi bat, ez? Protesiak pertsonaren behar konkretuetara egokitzen direnean. Hala ere, behar bada, protesiak diogunean jendeari burura etorriko zaiona da, besoa falta zaizunean jartzen direna, baina mundu askoz ere zabalagoa da, ez da? Bai, protesi azkenean definizio orokorra izango litzateke gure gorputzeko edozein atal ordezkatzen dugunean. Izan daiteke gorputzaren kanpoan edo baita ere gorputzaren barnealdean. Protesiekin erlazio daukan kontzepturen bat da ortesia, da hori igual ez da inezaguna. Operazio bat izan ondoren, hanka inmobilizatzeko jartzen duen aparatori hori da ortesi bat. Hori ortesia. Beste ortesia izan daiteke kabestrillo bat. Eta zein da ortesien helburua? Gure aparato lokomotorraren funtzionalitatea hobetzea. Teknologiari dagokienez, zeintzuk dira gaur egun protesien munduan izaten ari diren aurrera pausoak edo ikerketa bide berriak? Bueno, aldetik anez, igual teknologia fabrikazio teknologia bat aipatzearren, protesi hauen pertsonalizatuak bereziki munduan hitz egingo genuke 3D inprimaketari buruz, Oso ezaguna da eta oso bersatila da eta asko erabiltzen da protesien fabrikaziorako. Honekin erlazionatuta, asko aurreratu da materialetan agian, Ze, plastikoak orokorran erabili daitezke, baina hori, materialen zientzia oso zabala da. Hori gaindituta dago. Eta horra bidez material berriak sortzen.
Beste gauza ikusgarriago bat edo komentatzea aldera ditugu protesi bionikoak, ez? Nolabait pentsamendu hutsarekin pertsonak kontrolatu ditzazkeen protesiak. Eta horrei oraindik beste bueltatxo bat emango da genioke, esango genituzke protesi bionikoak eta gainera sentitzen dutenak, ez? Nolabait nik nahi dut protesi bidez zerbait ikutu eta gainera testura, temperatura igertzea ahalbidetzen du. Hor, prozesu bat dago, baina lortu behar da nolabait ikutzen dugun hori gure sistema nerviosora heltzea. Hori zer da oraina, ala etorkizuna? Prozesuan esango genuke dagoela. Protesi bat diseinatzea ez da soilik beso baten forma erreproduzitzea, baizik eta benetan funtziona dezan lortzea, irisgarria izatea eta batez ere erabili behar duen pertsonari egokitzea. Mondragon Goi Eskola Politeknikoan, ingeniaritza biomedikoko ikasle talde batek erronka hori hartu du bere gain. Eguneroko behar errealei erantzuteko gai izango den beso bioniko bat garatzea. Jatorria estatu mailako erronka batean dago, non unibertsitateek protesi funtzionalen diseinuan lan egiten duten. Proiektuaren izena harreman da, azkenean, euskeraz harreman hitza bere oso esanguratsua da, hartu eman, azkenean da beso protesiko bat behar bereziak daukon pertsona batentzan, orduan euskerako hitzen etimologia hortatik, uste dugu hitz oso polita dela proiektuari izen emateko, eta estatu mailan proiektua denez, oso izen berezia edo polita iruditu zitzaigu. Izen horrek proiektua ez ezik, proiektua garatzeko modua ere definitzen du. 4 ikaslek erabaki zuten beren borondatez inplikatzea, eta benetako ingeniaritza talde batek egingo lukeen bezala antolatu dute lana. Finantzak eta bilatuz, zereginak banatuz eta prototipoaren garapenean urratsez urrats aurrera eginez. Baina bada bereizten dituen elementu bat, erabiltzailearekiko kontaktu zuzena hain zuzen ere. Xabi Osa prozesu osoan parte hartzen ari da, eta horrek ahalbidetzen du diseinu erabaki bakoitzak zentzu praktiko bat izatea. Nik lan errexena egiten dut, neurriak hartu, mugimenduak frogatu eta behiak da behiltzat lan astuna egiten, eta esperientzia oso errexe izan da. Lana fase giltzarri batekin hasten da, zer soluzio dauden eta nola hobetu ulertzea. Gero faserik garrantzitsuenetako bat dator, erabiltzailearen gorputza ingurune digitalean erreproduzitzea. Neurriak hartu eta besoa eskaneatzen da, diseinurako oinarri gisa balio duen 3 dimentsioko eredu bat sortuz. Eredu horretan ordenagailuz lagundutako diseinuko softwarearekin lan egiten dute pieza bakoitza sortzeko. Horrela protesia guztiz neurrira diseinatzen dute. Hurrengo pausoa diseinua objektu erreal bihurtzea da. Fabrikazioa 3D inprimaketaren bidez egiten da, eta horrek aukera ematen du piezak zuzenean eredu digitaletik abiatuta sortzeko, eta batez ere garapena bizkortzeko. Guk protesiarako 3D inprimaketa erabili dugu, eta
pentsatzegu dela etorkizuneko teknologia bat. Ze azkenian alegintzen digu guri inprimatzea egunero itxarotzen bazu 12 ordu, jadakau gure protesia montatua eta ikusteko, konpondu behar dugu. Urrengo egunerako jadakau konponduta eta beste fallo bat aurkitze badugu, jadakau fallo urrengo egunerako konponduta. Hortik aurrera, besoaren funtzionamenduan jartzen da fokua. Helburua da protesiak zuzenean erantzutea erabiltzailearen asmoari, eta horretarako muskuluen jarduera detektatzen duten sentsoreak erabiltzen ditu sistemak. Sentsore horiek besoko muskuluetan jartzen dira, eta une bakoitzean pertsonak egin nahi duen mugimendua identifikatzeko aukera ematen dute. Informazio hori Arduino plaka batera bidaltzen da. Sistema elektroniko programagarri txiki bat da, gailuaren garunaren funtzioa egiten duena, seinaleak interpretatuz eta mugimendu bihurtuz. Horrela, erabiltzailearen keinua protesiaren ekintza bihurtzen da zuzenean. Besoa mugimendua lortzegu mailoware sentsorekin, hauek bicepsean eta tricepsean jartzen ditugu. Bicepsa irekitzeko eskua eta tricepsa ixteko. Hauek egiterakoan bicepsakin eindarra, hau irekikoa, eta tricepsakin itxikoa. Eta gero, eskumuterreko mugimendua lortzeko, Arduinoko plakan giroskopio bat daka integratua, eta Xabiren eskumuturra mugitzerakoan protesiaren eskumuturra behakin mugitukoa. Sistema horri esker, oinarrizko mugimenduak kontrola daitezke. Hala nola, eskua ireki eta ixtea, edo eskumuturra biratzea. Baina elementu horiek guztiak gailu bakar batean integratzea ez da erraza. Diseinuak hainbat faktore orekatu behar ditu. Hala nola, zehaztasuna, pisua edo erosotasuna, eta hori guztia etengabeko hobekuntza prozesu baten barruan. Niretzako suposatzen du, proiektu hau hastia ez, eta Mondragoiko Unibertsitateak estatu mailan horrelako zerrei atentzio ematea da, ez dara jendia guretaz daola jendia gurean pentsatzen, eta niretzako oso importantea da ikustia soziedadea bezala importa degula, ez? Proiektu honek ingeniaritza biomedikoa norantz doan erakusten du. Soluzio pertsonalizatuak, teknologia eskuragarrien bidez garatuak, eta pertsona ardatz dituztenak. Izan ere, teknologia horrela diseinatzen denean, berrikuntza hutsa izateari uzten dio, eta benetan erabilgarria den zerbait bihurtzen da. Maialen protesiena oso gertuko adibidea da, ez da, ukitu dezakeguna, baina zuek, ingeniari biomedikoek lan egiten duzu baita ere, ukitu ezin daitezken gauzekin, ez da, datuak, informazioa, adimen artifiziala. Hori da, guretzat ez, ingeniari biomedikoentzat datu biomedikoak oso erabilgarriak dira, ez? Da, zeu lertzen du datu biomediko bezala. Adibidez, odol analizi baten datuak datu biomedikoa dira. Elektrokardiograma bat, datu biomediko bat da. Informazioa da. Hori, informazioa da. Mamografia baten lortzen dugu irudia, datu bat da, bai? Ondoren, bereziki agian, ez? Adimen artifiziala komentatu bezun horretan, adimen artifiziala dauka zerezan handia irudi hauen aztertzea. Zergatik, algoritmo entrenatuen bidez, gai izango garelako, adibidez begi hutsez, ikusi ezin diren anomaliak detektatu alizateko. Adibidez, mamografia batean, eskaner batean, dena alako batean. Beraz, leheno komentatu duen horretan, medikoari lagunduko diogu bere lana, hobeto errezago zehaztasun handiagoarekin egiten. Beraz, irudigintza medikoaren oinarria datuak direla esan daiteke, baina ere aurrera eginez, edo orain egin daiteken beste gauza bat da, organoen argazkiak edo irudi estatikoak gainditu,
eta funtzionatzen ikustea, ezta? Hori bai dela aurrera pauso, bizugarria esango nuke. Bai, irudi funtzionala deitzen da horri, ez? Eta aurrera pausoa da, baina uste baino gertuagoka da. Adibidez, ultrasoinuekin, ez? Haurdun egon den edozein emakumeek edo gehienei Doppler bat egin diote behin behin. Eta Doppler bat da hori, ez? Da irudi funtzional bat. Zuzenean esango genuke, ezta? Gorputza funtzionatzen ikustea. Eta zer da hori, gure haurdun gaudenean zilborrestean dagoen odol fluxua zuzena dela ziurtatzen dugu, ez? Momentu horretan, fetoari pasa beharreko odol fluxua zuzena izanik. Horrekin erlatzen eta beste adibide bat izan daiteke burmuinaren azterketa, ez? Burmuinaren azterketa zuzenean egiten denean erresonantzien bidez, eta irudi funtzionala erabiliaz, ikusi dezakegu burmuineko zonalde desberdinetan zenbat odol iristen den, eta honek informazio garrantzitsua ematen digu, eta interesgarria. Bueno, organoei argazkiak atera dizkiegu, funtzionatzen ikusi ditugu, baina organo berriak sortu ere egin daitezke, ezta? Hortan ere, ari zarete. Hori da, hortan ere. Eta hori ere erronka oso politia da, ez? Da honen izena da, ehun ingeniaritza izango litzateke. Eta zuk esan bezala helburua da, nolabait gorputzeko atalak laborategian fabrikatzeko ahalmena. Eta, goitik aipatuta, 3 osagai beharko genituzke minimo, hau aurrera egin alizateko, ez? Lehenengo zelulamak izango lirateke, hau dira edozein zeluletan bilakatu daitezken zelulak. Ondoren beharko genituzke euskarriak, inglesez scaffolds izenekin ezaguna direnak, zertarako, esandako zelula horiek, beraien leku fisikoa hartu alizateko. Eta ondoren, seinale kimikoak. Nolabait guzti hau orden egokian hasten dela eta guztira aurrera doala kontrolatzen duten konposatu kimikoak. Beraz, 3 elementu edo 3 osagai ditugu nola egiten dute bat edo nola lortzen duzu. 3 osagai eukita, dauga erabiltzen den teknika liluragarriena edo erabiliena da 3D bioinprimaketa. Da, lehen komentatu duen 3D inprimaketaren simila, baina kasu honetan ez da plastikoa inprimitzen, baizik eta biotintak inprimitzen dira. Eta zer dira biotintak? Zelulez eta matrize extrazelularrez osaturikoak. Eta horiek inprimatzen doazen enean, gure organoen geruzak sortzen doaz. Bioinprimagailuak eta 3D inprimagailuak ehun artifizialak sortzeko erabiltzen diren erreminta nagusiak dira. Hau da Zik Nanogunen sortu duten 3D inprimagailua eta material aurreratuekin lan egiteko diseinatu dute. Beste gailu honek berriz zelulekin lan egin dezake. 3D bioinprimagailu bat da eta Domotek enpresak garatu du. Ez dira asko jarduera horretan aritzen diren enpresak. Komertzialki aktiboak 100 bat izan daitezke mundu osoan, eta horietako bat hain zuzen Euskal Herrian dago. Bi makinek teknologia ezberdinak erabiltzen dituzte, baina Zik Nanogunek eta Domotek enpresak indarrak batzeko asmoa dute. Etorkizunean 2 gailuak bateratu nahi dituzte bakar bat sortzeko. Nahi dugu sortu bioinprimagailu bat, Nanogunek eta Domobiok daukan teknologia onenekin. Laborategian ehunak sortzeko behar diren elementuetako 2 zelula amak, eta zelula ama horiek ugaritzeko eta diferentziatzeko egiturak aldamioak dira. Zik Nanogunen ehun artifizialak sortzeko behar diren aldamioak fabrikatzen dituzte 3D inprimagailu honetan. Hain zuzen, hemen bihotzaren ehunak sortzeko proiektu batean ari dira lanean. 3D inprimagailu honetan sortzen dute aldamioa, eta ondoren aldamio honi gehituko dizkiote zelula amak. Zelula horiek denborarekin bihotzeko zelula bihurtuko dira. Aldamioak zelulak hazteko egokia izan behar du, eta gainera sortu nahi duten ehunaren propietate mekaniko eta funtzionalak izan behar ditu. Horretarako material aurreratuak garatzen dituzte. Cuando hablamos de regenerar tejido cardíaco, hablamos de regenerar... Bihotzeko ehunak birsortzeaz hitz egiten dugunean, bihotza birsortzeaz ari gara.
pazientearen zeluletatik abiatuta ehun berri bat sor dezakegu. Ehun hori sortzeko behar dugun andamioak ahalbidetu behar du zelulek bihotzaren taupaden mugimendua egitea. Horregatik material sendoa behar dugu eta aldi berean malgua. Guk nahi dugun forma eduki behar du taupadak egitean norabide egokian mugitu dadin. Flexible y que tenga la forma deseada para que esas células puedan latir. Aldamioaren materialak ahalbidetu behar du, zelulak bertan haztea, ugaritzea eta jatorrizko ehunaren funtzioak betetzea. Gainera, biobateragarria eta biodegradagarria izan behar du. Polimero sintetiko batekin ari dira lanean. Aldamioaren diseinua ere ezinbestekoa da. Poroen tamainak egokia izan behar du bertan haziko diren zelulentzat. Eta zuntzak patroi jakin bat marraztuz jarri behar dira. Zelulak egituraren gainean mugitzeko forma egokia izan dezan. Aldamioa sortzeko erabiltzen duten teknologia melt electrowriting da. Teknologia honen bidez, aurrez sortutako patroiari jarraituz, hile bat baino askoz finagoak diren zuntzak metatzen dituzte, geruzaz geruza aldamioa sortzeko. Sería una combinación entre impresión 3D convencional que conocemos de ezagutzen dugun filamentuzko goiko irude inprimaketaren eta elektrospinning teknologiaren kombinazio bat da. Fibras a tamaño nanométrico. Elektrospinningaren bidez nanometroaren tamainako zuntzak lortzen dira eta horiek sare bat sortuz antolatzen ditu. Bi teknika horiek elkartzen ditugunean patroi jakin bat diseinatu dezakegu. Que anda sobre las micras, que nos permite diseñar un patrón concreto. Behin oinarria sortuta, zelulak gehitzeko unea da, biotinta alegia. Biotinta sortzeko zelula amak ingurune urtsu batean edo hidrogel batean jartzen dituzte, eroso egon daitezen. Ondoren, biotinta hori aldamioari gehitzen diote. Horrela zelulak aldamio horren gainean ugaritu eta diferentziatuko dira. Aldamioari zelulak gehitzeko Domobio izeneko beste 3D bioinprimagailu hau erabiltzea da asmoa. Inprimagailua zelulekin lan egiteko prestatua dago, baina aldamioak ere sor ditzake teknologia ezberdinak erabilita. Erabiltzen ditugu, hor 3D inprimagailu arruntetan ikusten den teknologia, hor ari bat edo grantza erabiltzen da materia prima bezala, hori berotu egiten da, eta hor juten gea sortzen euskarria. Baino, hori adibidez ondo etortzen zaigu ezurra sortzeko. Baina nahi baldin badugu kartilagoa sortu, behar dugu material biunagoa. Eta material biun hori lortzen dugu biotintakin. Lan egiten dugu ere bai nanofibrakin, eta nanofibra horien bitartez sortzen ditugu poroak edo hutsune batzuk gero zelulak hor gelditzeko bere etxe bezala erabiltzeko. Bioinprimagailu honek gainera badu berezitasun bat, ehunak pauso bakarrean sortzeko gaitasuna du. Hau da, aldamioa sortzen den bitartean, zelulak ere gehitu daitezke. Guk prozesu berdinan sortu aldugu euskarria, andamioa, eta jun gaitezke sartzen zelulak ere bai, momentu berberan. Crear el scaffold y luego añadirle las células está sumando... Guk aldamioa sortu ondoren, zelulak gehitzen dizkiogunean kutsatzeko arriskua areagotzen ari gara. Aldiz, bi pausoak batera egiten baditugu. Hau da, aldamioa eta zelulak dauden ingurure urtsua batera sortzen baditugu. Ehun konplexuago bat sor dezakegu 3 dimentsiotan eta aldi berean. Que contiene las células, podemos ya ir creando ese tejido 3D más complejo a la vez. Orain helburua da bi inprimagailuek dituzten teknologiak makina bakarrean bateratzea. Ehunen sorkuntzarako aukera berriak zabalduz. Organo artifizialak momentuan sortu eta jar daitezke? Oraindik ez.
Ehun ingeniaritzaz hitz egiten dugunean, askok pentsa dezakete epe laburrean zientzialariak gai izango direla 3D inprimagailuak erabiliz, unean bertan organo bat inprimatu eta pazienteari jartzeko. Baina hori ez da horrela. Hain justu, hori izan daiteke ehun ingeniaritzaren helburu nagusietako bat, baina oraindik asko dago egiteko. Zailtasun nagusietako bat baskularizazioa da. Hau da, organo jakin baten formarekin inprimatu diren zelulak bizirik mantentzeko behar den odolodien sare mikroskopikoa sortzea. Bestetik, zelula amak erabiltzen dira ehunak sortzeko, baina oraindik erronka da zelula ama horiek behar diren zelula motetan egoki bihurtzea, eta beraien artean komunikatzea. Gainera, oraindik lanean ari dira, zelula gazteko behar den oinarri edo andamioarentzat biomaterial egokiak garatzeko. Eta behin ehuna sortuta, gorputzean egoki integratzea ere erronka handia da. Orain arte, ingeniariek industria tradizionala deituko dioguna zuten jomuga lana aurkitzeko, ezta? Ingeniari biomedikoek badute sektore bat, ezakit, bere kurrikulumak edo bidaltzeko galdera litzateke, bada lanik mundu honetan. Galdera askoek egiten dute. Eta bai, Euskadi egia da posizionatu dela azken urtetan Europa mailan oso posizio lider kontzeptuan, bere posizioa hartu du. Eta Euskal Autonomia Erkidegoan, 300 enpresa baino gehiago... 300, badira batzuk, ekosistema honetan. Eta enpresa horiek gutxi gorabehera 5.400 enplegu zuzen ematen dituztela kalkulatzen da, Espriren datuen arabera. Enpresak anitzak dira, eta guzti hauek edo parte handi bat ardazten da Basque Health Clusterraren inguruan. Zer nolako enpresak dira? Alegia, ze produktu sortzen dute, ekoizten dituzte? Bai, enpresak mota askotakoa dira, multidisziplinario horretan, batzuk desfibrilagailuak egintzazkete, beste batzuk protesiak, beste batzuk robot kirurgikoak, danetik pixka bat. Baina egia da, ekosistema honen ezaugarri bat izan daitekeela, enpresa asko direla pimeak, enpresa txikiak ditugu. Beste batzu dira startupak. Eta gero, ekosistema horren barruan sartzen ditugu baita ere unibertsitateak eta zentro teknologikoak. Ezagin munduan sektore biomediko honetan enpresa handiak diren nagusi eta askotan gai honi buruz hitz egitean ezagik kanpora begiratzen dugu beti, ezta? Inbidia puntu batekin, ezta? Nola gaude egun munduan? Txikiak gara, handiekin lehiatu dezakegu? Gu txikiak gara, baina gure posizioa badoa aurrera, eta ni hortan oso optimista naiz, Iruditzen zait, gure industri biosanitario honek ditula oso oinarri sendoak, Dauka, bikaintasun zientifiko hau da, ikerketaren mundua oso garatua dauka eta nahiko indar daukagu hor. Gero daukagu ekoizpen industrialaren jakintza eta ahalmena, eta baita ere daukagu estrategia bat, urte asko dauka, dijoa Eusko Jaurlaritza, mundu honetan estrategikoa dela esanez, eta bideak oso argia dira, Orain, azkenengo denbora honetan 3 bide estrategiko komentatzen dira. Neurozientziak, terapia pertsonalizatuak eta preziziozko medikuntza adibidez. Beraz, oinarriak baditugu, langileak baditugu, eta nik uste dut etorkizuneko sektore interesgarri bat dela. Etorkizuna izango da. Eskerrik asko, Maialen. Esker zuri. Ingeniaritza biomedikoa egungo osasun arazoei irtenbide teknologikoak bilatu eta aurkitzen dituen sektore baten dela ikasi dugu gaur, eta etorkizun oparoa duen jakintza alor bat dela ere bai. Egungo baliabideak kontuan izan da, bidaia hasi besterik ez dela egin esan daiteke. Nora eramango gaituen? Erretinaren funtzioa beteko duten txipak. Iktusei aurre egiteko odolean nabigatzen duten robot ñiminoak. Giza gorputzarekin bat egiten duten exoeskeletoak. Ez dira, ideia eroak, orain martxan dauden proiektuak baizik, eta ziurrenik konturatu baino lehen izango ditugu eskura horrelako teknologiak. Datorren astera arte, agur!